hasiko gara, atzetik, F mailatik, F maila, 2015 eta 2016 urtetan jaiotako ikasle beasaindarrak. 3 aipamen sari berezi izango ditugu, bai? Lehenengoa, Mari Maitagarria Ilargi Lazkano Berasategi, igo dadila hemen baldin badago, eta Leire Artola sari banatzen. Zorionak Ilargi. Osondo. Eta gauzatxo bat esan behar dizueten, nahi duenak hemen irakurri dezake bere obra, bai? Hemen daukagu mikrofono bat, irekia, badaukagu publiko bat, entzule pila bat ditugu, denak zuen artelanak entzuteko prest eta gogoz, beraz nik animatu nahi zaituztet, zuen lanak irakurtzera. Gustu ondiz entzungo ditugu, bai? Ilargi? Animatzea altzara? Bai? Osondo, lehenengoak, baietz esan digu. Ez? Ez dauka. Bueno, beste batean. Bigarren aipamena Manes Izagirrerentzat, altxorraren uartea txalo bero bat, Manes. Zorionak? Eta hirugarrena Nora Oronoz, Pinguino Zuria. Zorionak Nora, hemen daukazu zure saria. Bi musu. Osondo. Hemen argazkia eta esan bezala, behin da berriz esango dizuen nahi duenak irakurri dezala bere artelana, Eta hasiko gara F mailako 3. sariarekin. Tik-tak, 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 tik-tak. Pistarik eman aldizuenek, Leire Perez, erloju magikoa! Zorionak, argazkitxo bat, eta irakurriko diguzuzuk. Ez dezu ekarri? Bueno, beste batean. Bigarren saria, sari goxo-goxoa, bai? Txokolatezko saria. Nori gustatzen zaio txokolatea zuei, bai? Naia, usain hartu aldiozu. Naia Morales, astoari txokolatea gustatzen zaio. Txalo bero bat! Hoixe baietz, oso ondo zorionak ba, Eta gero, merezi duzu txokolate ontzatxo bat bio, tableta osoa, Ederki, eta lehenengo saria, sari erraldoia, izenburua bezain beste, Mikel eta erraldoiak, Lier Valdivieso.